Beñat irasuegik hitz egingo digu. Beñat, zer esango dugu? Ez da, bere profila osatzen hasi naiz eta, bueno, en fin. Ikasketaz nekazaritza ingenieria da, baina hortik aurrera, kooperatibismoaren eta esperientzia kooperatiboen barruan, ibilbide benetan luzea du, aholkularitza lanetan, sustapen lanetan, eta, Talaioz kooperatibako kidea da, eta olatuko sarearen sortzaile eta, koordinatzaileetako bat. Eta, ekonomia soziala eta eraltzaileat, hemenetan zabaltzeko eta sustatzeko lanetan dabil. Eta, hortik hitz egingo digu. Daukan esperientzia zabal horretatik. Eta, zehazki, herri kooperatiben ideiaren inguruan. Hitz egingo digu. Berak emango diotitza. Vale, tartetxo bat izango dugu lagun artean hitz egiteko, aurpegi ezagun asko ikusten ditut, proiektutakoak eta, polita izango da nik uste, gero proiektu zuek, azalduko dezutelako benetan zer den, herri kooperatiba bat, nik uste, baina, ni saiatuko naiz ideiari forma pixka bat ematen, azken urtetan egin dugun, lanketa erakusten, eta, pixka bat aurkezpenetik abiatuta, ibilbide kooperatibista ez da inluzea, ni duela 13 urte arte ez nekin zer zen kooperatiba bat, kasi. Eta laio sortu genuen arte, nik ez dut kooperatibismoarekin harremanik izan, baina gure kooperatiba sortzetik, eta ikusi genuen beharra handi batetik dela, lurraldetan kooperatiba sortu nahi dituen jende asko topatu degula bidean, eta horretarako laguntza asko ere ez dela topatzen, hortik ikasitakotik egin dugu bide hau, 12 urtekoa, eta azken urtetan, nik uste emaitzak eta erakusten ari dituena, eta forma berrietara garamatzana, eta horietako bada herri kooperatibarena. Gaur, hortan zentratuko naiz bereziki herri kooperatibaren ideia politikoa. Horrela jarri genion izenburuan, nik uste hori ere ondo matizatzea eta ondo azaltzea garrantzitsua delako, herri kooperatibarena badelako ideia politiko bat, praktikatik datorren ideia politiko bat, pixkanaka forma ematen ari dioguna, eta saiatuko naiz hori kontestuan jartzen, agian orain arte gutxi batzuen artean edo landu egun, egunerokotik landu egun zerbait izanik, garrantzitsua delako, jende gehiago ezagutzea, nondik egiten dugun lanketa hau, nola egiten dugun lanketa hau, eta gero zuek hartu eta zuen lurraldetara eramateko asmoz. Orduan, eskerrak ematen ere hasiko naiz, gaur hemen aukera ona delako, jende desentekin eta situatutako jende desentekin eta interesatutako jende desentekin hau konpartitzea, hori Usurbilgo udalari, gero kontatuko baina, Usurbilgo udalak ere badaukalako herri kooperatibaren ideiarekin parte bat, gero kontatuko baina eskerrak aukera emategatik jardunaldi hauetan ere, kooperatibismoaren gaia gehiago lantzeagatik, UEuri berari, antolaketan izugarri laguntzen dutelako, beti elako plazer bat UEuko udako ikastaroetan parte hartzea, bai ikasle bezala edo bai ponente bezala, tokatu zaigu, aldi ezberdinetan eta beti da erresa, UEurekin gauzak egitea, orduan eskerrik asko eta ze beharrezkoa den, eta hori beraiek agian ez dute bere burua hola rekonozitzen, baina ekonomia sozialeko eragile bat dira ere, berez. Orduan, autorrekonozimenduaren askotan ez da gertatzen. Norberak ez dulako bere burua ikusten, eta jakin fundazioa ere, berez. Baina, beste bat, gero kaferako. Eta jakin fundazioari ere, eskerrak ere, beraien jardunaldian toki hau egiteagatik, antolaketarako ere, kriston laguntza izan dugu zuen aldetik, eta, pentsamenduaren mundu honetan ere toki bat egiteagatik, guri. Guk beti esaten dugu, guk ekintzatik pentsatzen degula, praktikatik
pentsatzen degula, baina beharrezkoa da norbaitek pentsamendu hori ere antolatzea, eta horri forma ematea eta erraztasunak ematea, egunerokoan denbora ez daukagun hoi, pentsarazteko eta gure pentsamendua ere hobeto jasotzeko. Eta eskerrik asko lanean zabiltzaten guztioi, bai bideoarekin, harreran, komunikazioan, antolaketan, bestela ezinezkoa delako horrelako jardunaldiak egitea. Hori, hasiko naiz herri kooperatibaren ideia politikotik, zergatik den beharrezkoa, herri kooperatibaren ideia politiko hau, edo, zergatik ikusi egun, kooperatibismoaren, nik esango nuke, kooperatibismoak Euskal Herrian, mugimendu oso zabal, anitza eta historikoa izan da ere, badauka arazo bat, eta da, badiruela, kooperatibismoaren historia amaitu dela. Atzo ikusten genuen ez, atzoko ponentzietan eta agertu zen, badagola kooperatibismoaren identitatearen, jardunaren evoluzio bat. Baina kalerateratzen gehaenean badirudi kooperatibismoaren historia bukatu dela, hau da, iritsi da, bere puntu gorenera, eta ja hemendik aurrera ematen duna da horren kontsekuentzia, eta hori arazo bada guretzako, kooperatibak sortzen ari garen ontzat, kooperatibetan lanean ari garen ontzat, edo kooperatibei beste izaera bat eman nahi diogun ontzat, arazoa da ikustea kooperatiba ja bukatutako, tresna bat izango baliz bezala ulertzea, Horrek baitu arrazoi ezberdinak, arrazoiak dira, kooperatibismoak hemen indarra handia auki dula, eredu konkretu batzuk ere indarra handia izan dute, eta eredu horiek dira nolabait hegemonikoak direnak, bai, eremu politikoan, baita ere herritar askoren buruetan, baino, 2000 atzo ere aipatu zen, 2008 bideratziko krisi finanzierotik eta lehenagotik ere kooperatibismo hegemoniko hori, globalizazioaren zurrunbilo horretan, esan nuke krisi kooperatibo batean ere sartu zela, eta komunitatearen eta gizartearen beharrak ekarri zuen, momentu horretatik ere kooperatibismoaren nolabait berrindartze bat edo, kooperatibismoaren ideiaren berrindartze bat. Paradogikoa den, hau da, hemen hegemonikoa izan den kooperatibismoa nolabait krisian sartzen den momentuan, kooperatibismo gehiago behar dugu, baina kooperatibismo hori ezberdina da, eta hor dago, ez sartuko hor gehiago, ez delako gaurko gaia, eta zentratu nahi detelako herri kooperatibetan, baina herri kooperatibak dira, gero aipatuko baina horri ere erantzun bat, egoera, kooperatibismoaren, Euskal Herrian kooperatibismoak daukan egoeraren beharraren erantzun berri bat. Bereziki, kooperatibismoaren sustapena lurraldeetan egiteko, gero sartuko naiz horretan. Baina kooperatibismoa bada tokiko garapenerako tresna ezinbesteko bat. Bai, praktika batzuk erakusten dituelako, tresna juridiko operatibo kontrastatua delako, eta nolabait atzo ikusten genuen bezala komunitatearekin ere lotura bat egiteko gaitasun handia daukalako. Ez da automatikoa, ez da kooperatiba bat eta komunitatea ez dira automatikoki lotzen, baina kooperatiba ikusi genuen bezala, modu dialektikoan izan daiteke, komunitatearen parte. Komunitateak sortzen duen tresna bat, edo komunitatea sortzen duen tresna bat. Orduan, hori garrantzitsua da. Zergatik behar dugun ideia politikoa ere herri kooperatibarena, esan dut, lurraldeetarako tresna bezala behar dugu. Behar dugu ere, ideia politikoa Euskal Herrian eremu administratibotan zatituta gaudelako, eta horre kooperatibismoan eta tokiko garapenaren estrategietan, ekonomia modu saretuan egiteko aukeretan, izugarrizko muga suposatzen du, muga hirukoitza. Esan muga nabarmenena Ipar eta Euskal Herriaren artekoa da, baina Nafarroa eta EAen arteko muga ere guk behintzat nabaritzen dugu. Eta ez da kasualitatea, urte honen hasieran, olatuko kooperatiba sustatzen ari garenok, atzo hemen egon zen Xabi Barinagarrementeriarekin, formazio bat egin genuen, Nafarroako eta EAeko kooperatibismoan bietan lan egin ahal izateko. Zen, pentsatu ezakeguna
ez, Gipuzkoan kooperatiba sortzeko ezagutza guztia baditugu, ez ditugu, horrek ez digu ematen ezagutza Nafarroan kooperatibismoa garatzeko. Eta gutxiago Ipar Euskal Herrian. Orduan, herri kooperatibarena ikusten dugu ideia politiko bezala, muga administratiboetaz harago, izan daitekela tresna bat mugari gabe funtzionatzeko. Azkenean ideia politikoa da, eta gero ideia hori garatu beharko dugu lurralde administratibo eta lege konkretuekin, baino ideia hor dago. Eta ez duka, eta ez dut gero agian berriro aipatuko dut, baino Frantziar estatuko ekonomia solidarioko legean ezik forma juridikoa existitzeak ere eman dizkigu ideia desente, herri kooperatiben ideia garatzeko, ez da berdina. Baina, Ipar Euskal Herrian badago tresna juridiko bat, guk daukagun herri kooperatiben ideiari forma juridiko bat emateko. Izan daitezke beste batzuk ere, Ipar Euskal Herrian ere. Hegoaldean, kooperatiba integralaren ideiak, ideiak ez, tresna juridikoak berak ematen dizkigun aukerak bezala. Izenak igual ez du dena esplikatzen, baino kooperatiba integralekin guk herri kooperatibekin egin nahi dugun parte handiena egin daiteke. Kooperatiba integrala Nafarroan edo behaen ere, juridikoki ez die gauza berdin-berdina. Orduan, horrek ere zailtasunak ekartzen ditu. Ideia politikoaren beharra daukagu ere, herri kooperatibaren ideia politikoaren beharra, han eta hemen Euskal Herriko lurralde ezberdinetan, ekonomia sozial eraldatzailearen ikuspegia zabaltzen gabiltzanean, identifikatzen ditugu edo sortzen ditugu sujetu eraldatzaileak deitzen ditugunak, gero aipatuko, batzutan existitzen dielako eta beste batzutan sorrera prozesuak ere egiten ditugulako edo identifikatzen ditugulako badaudela tokiak non sujetu hori sortzen ari den, sujetu horientzat herri kooperatiba bezalako tresna bat eskura izatea oso baliagarria izan daiteke, ematen duelako, ekimenerako edo helduleku nahiko garrantzitsu bat. Ideia politikoa behar dugu ere, atzo amaiera aldera agertu zen kezketako bat edo ez da komunitatea bera aktibatzeko gaitasuna badagoen. Orokorrean, komunitatea bera bere buruz edo komunitatea aktibatu daiteken. Eta hor, ikusten dugu tresna bat ere existitzeak, ematen dula, nolabaiteko aitzakia aktibaziorako. Horrek ez du aktibaziorako garantia ematen, baino bai batzutan aitzakia, gero sartuko naiz, baino justu genealogia egiten detenean, herri kooperatibaren ideiarena, ikusten da, ideia emateak, komunitate minimoki antolatu bat baldin badago, mugitzen dituela gozak eta bide horri bat ematen duela. Zergatik behar dugun ideia politiko hau ere, herri kooperatiboarena, hori ideia politikoak ematen digulako gero tresna hobeto diseinatzeko aukera. Gu baldin baukagu ideia, herri kooperatibak sustatu harritu Euskal Herri guztian. Gero ikusiko dugu hori nola eramaten den arlo juridikora edo ze tresna, ze metodologia, ze tresna, ze txantilloi sortzen ditugun hori aurrera eramateko. Baina ideia politiko indartsu horrek, eta indartsua ez da konplexua, kasu honetan, zen nik uste nahiko ideia simplea da, edo nahi behintzat horrela iruditzen zait, izugarrizko aukera ematen digu, gero, lurraldean, legeetan, eremu administratibo eta sozial ezberdinetan aurkitzen ditugun mugak ere gainditzeko. Zeren, kontuan izan behar dugu, atzo ere agertu ziren, muga asko ere aurkituko ditugula bide honetan, baino, ideia politikoak laguntzen du, muga horietatik haratago joaten, ez onartzen, nolabait, dagoena dela izan behar duena. Eta netzat hori, ekintzailetzan edo, ekintzailetza kooperatiboan gabiltzan ontzat oso garrantzitsua da, mugak ez onartzea. Gure helburua daude muga baino garrantzitsuagoa da. Orduan, horrek ere indarra ematen du, eta
Hoi aipatu nahi, indarra beharrezkoa da, ez, horrelako prozesuak egiteko, bai tokian toki, baina bai, ez, horrelako prozesuak laguntzen gabiltzan ontzat ere, ez, askotan ez da erresa, epe luzeko prozesuak direlako, muga asko aurkitzen ditugulako, gutxi garelako, ez, horrelako gauzak egiten, eta esfortzua handia da, orduan, nik uste ideia politikoak laguntzen du. Hortik tresnara joateko, ez, eta gero pixkat tresnan sartuko naiz, baina hori. Eta beste ideia bat, ideia politikoaren arlo garrantzitsu bat da iraunkortasunarena. Guk ideia hau planteatzen dugunean, oinarrian ere badago kontu bat, eta da, han eta hemen Euskal Herriko lurraldetan gabiltzanean prozesu kooperatiboak sustatzen, komunitatea antolatzen kooperatiba bat sortzeko edo komunitate edo sujetu konkretu batek eskatu digunean lagunduko diguzue kooperatiba sortzen, nik beti kezka handiarekin bizitze ditut horrelako prozesuak, zen prozesu sozialak dira, komunitatea aktibatu behar duzu, espektatiba batzuk sortzen dira, eta gero espektatiba horiek ez badira betetzen, eta beti ez dira betetzen, gaizki pasatzen dugu. Eta nik ardura handiarekin bizi dut hori, orduan, herri kooperatibaren ideia politiko hau ere bada iraunkortasuna bilatzearena. Gero adibidetan ulertuko da, baina herri batean komunitatea aktibatzen badegu energia komunitate bat sortzeko, oain asko ikusi ditu gure inguruan, aktibazio komunitario hori ezin dugu probestu beste hainbat helbururi erantzuteko, zen ibili behar dugu aktibazio komunitario bat martxan jartzen gure lurraldean edo bizi eremuan aurkitzen dugun behar bakoitzarekiko, hori ez da sosteniblea denboran. Karga asko eskatzen dulako, jendearen konpromiso altuak eskatzen ditulako, eta jendean nekatzen delako. Eta komunitateak ere nekatzen dira, prozesu bat egiten badezu, segurazki denbora batean ezingo dezu beste bat egin. Horregatik ideia politiko hau martxan jartzea ere, esanez, guazen komunitatea aktibatzea, guazen behar bati erantzuteko tresna bat sortzera, baina izan da tresna hau gero ere, aktibazio hori denboran iraunkor egiteko. Horiek dira, olako nolaiteko hasierako premisak. Aurkezpena ez dut asko erabiliko, baina markoa pixka bat emateko edo, kontuan izatea, ari gala ideia politiko hori lantzen. Ari gea ideia politiko horretatik tresna konkretu bat, edo tresna konkretu baten ideia ematen, herri kooperatibarena. Baina guzti honek ere badauka marko estrategiko bat, ez da ezer ezetik ateratzen, gero genealogia ere pixka bat kontatuko dut, baina genealogia aparte badauka ere ikuspegi estrategiko bat. Eta ikuspegi estrategiko horrek erantzuten die bi galderari atzo esaten nuen, zer eta nola. Nola baite proiektu gintza egiten dugunean, edo lurralde garapeneko estrategia martxan jartzen ditugunean, beti erantzun behar diegu zer eta nola galderei. Badaukagulako joera batzuk asko pentsatzen dugu zer horretan, eta beste batzuk asko nola horretan, baina beste askotan deskonpentsazio handi badago bi eremu horien artean. Nola bait, zer galdera da zer egingo dugu, zer ekoitziko dugu, edo zer eskainiko diogu herritarrei, edo galdera horri erantzunez guk nolabait guzti hau eta herri kooperatiben ideia hau kokatzen dugu burujabetza estrategikoen eremuan. Burujabetzen eremuan, nun, uste dugun, gure egunerokoan bizitza posible izateko, gure herrietan, auzoetan lan eta bizi ahal izateko, etorkizunera begira burujabetza estrategikoen markoan lan egin behar dugula. Ulertzen da errex, energia burujabetzaren beharra izango dugula, elikadura burujabetzaren beharra izango dugula, ja komplikatuz teknologia burujabetza beharko dugu, lan burujabea beharko dugu, kultura burujabea beharko dugu, zaintza burujabea beharko ditugu, hau da,
gure eguneroko bizitza posible egiten dituzten eremu horiek burujabetzaren ikuspegitik landu beharko ditugu. Oso urrun gaude burujabetzatik. Baina ikuspegia eta markoa argia izan behar da nire ustez, ez? Eta da, gure eguneroko materialtasunaren jabe egitea. Burujabetzaren ikuspegi asko landu da, ez? Arlo politikotik eta nik uste defizita handia daukagu materialtasunaren ingurutik eta guk hor kokatzen dugu zer hori. Eta nola galderari erantzunez, gu planteatzen duguna da ekonomia eraldatzaileen ikuspegitik egitea, ez? Hor daukazute liburua, ez ditu boste edo ekarritu, igual ja bukatu die, baina bestela ere olatuko pego egunean badago, ez? Gure ekonomia eraldatzaileen ikuspegia zein den azaltzen duen liburutxo bat eta genuen lehen urtean dela azken 10 urtetako, ez? Nola baiteko destilatua edo, eta nola hori ere oso garrantzitsua delako, ez? Nola egiten ditugu burujabetza material hauek, nola antolatzen gara, ez? Ze tresna jartzen ditugu martxan, ze ikuspegi txertatzen dugu, ez? Nolakotasun honean, ez? Ekonomia ekologista kontuan izan, feminista, antiarrazista, ez? Gauza guzti horiek nun baikokatu beharko ditugu, nola horretan. Eta bien oreka da azkenean bilatzen duguna, eta ez naiz gehiago luzatuko, baino ez guk planteatzen duguna, ez bizitzarako burujabetzak behar ditugula, ez? Osea, da, lelo bat ematen du, ez? Baino bizitza oso gauza konkretua da, eta bizitza sostengatzen duten gauzak oraindik konkretuagoak, ez? Orduan, horri erantzun behar diogu ere hemendik eta herri kooperatibetatik, ez? Gero, badaude badago beste galderat eta nork egin behar duen. Hau atzo agertu zen, mugitu inda aurkezpena, behar dindu, ulertzen da. Nork egin behar duen hau, da beste galdera bat, lehen ja aipatu sujetu eraldatzaileen ideia, sujetu eraldatzaileak ez da zerbait hiperkonkretua. Toki bakoitzan forma oso ezberdinak hartu itzake edo abia puntua oso ezberdina izan daiteke. Toki batzuetan, ez dakit, Irunen adibidez, Bidasoan, BDS-ko kooperatibatzuk elkartzen die eta sujetu eraldatzailea sortzen dute. Biziolan, Goierrin ere gutxioera, pertsona eta proiektu batzuen artean elkartzen die eta biziola bezalako proiektu bat sortzen dute. Beste toki batzuetan, gero agertuko den bezala, aginan bertan auzoko komunitatea bera da, sujetu hori sortzen duena. Toki batzuetan, gertatu zaigu Pirineoan, Pirineoko maila da, planteatzen duna behar dela hori eta gero sortzen da, edo Leitzaldean, mendialdean, tokiko udalek pisu handia hartzen dute sujetu hori sortzeko asmo horretan, Hau oso zabala da, sujetu eraldatzaile horiek oso ezberdinak izan daitezke jatorriz, baina guk ikusten duguna da, atzo agertzen zen nolaiteko hirukotasun hau edo bete behar dutela. Benetan, nolait ikusteko sujetua badagola edo ez. Gertatu daiteke, hirukotasun honetan elementuren bat ez egotea sujetu horretan. Gertatu daiteke eta horrek ez dio bideragarritasuna kentzen sujetu horri, baina ezberdin egiten du. Guk planteatzen duguna da, tokiko oreka eta instituzio herritar proiektu ikuspegi zabal bat izateko interesgarria dela 3 eremu hauek egotea, eremu publikoa, atzo aipatzen zen, unibertsaltasun horren berme moduan, komunitarioa, erabakimena izango duena, beharretatik erabakimena izango duena, eta kooperatiboa nolabait ere ikuspegi operatibo batetik, norbaitek egin behar du gero, eta antolatu behar gara hori egiteko, orduan, ikuspegi hau kontuan izatea, 3 hau zuen buruetan gelditzea, atzo 2 aldiz agertu zen, gaur beste behin, guretzat oso garrantzitsua, hau nola grabatu hauzteak, gero forma eta modu ezberdinetara garatuko ez dute, zuen proiektu eta lurraldetan, baina garrantzitsua buruan eukitzea, eta ikustea ere, igual, 2 kapatan funtzionatzen duela honek, eta gero, agian azalduko, denbora ematen bait, baina da, lurralde batean, lurraldeko harremanetan funtzionatzen duen eskema bada, edo funtzionatu beharko lukena, edo landu beharko genuken eskema bat, lurralde ez eta aipatu ez delako gaurko gaia, baina lurralde garapenaren lanketan izugarrizko erronka daukagu eta izugarrizko defizita, gaur egun
lurralde garapen neoliberala egiten delako Euskal Herri osoan, eszepzio hori gabe. Zanet, nahi edo ez. Orduan, hor, hau disruptiboa da, zen honek planteatzen du, lurraldean lurraldeko nolaiteko antolaketa eta eragiletza sozial, herritar kooperatiboak hartzea lurralde garapenaren ardura. Ena sartuko horretan, baino da beste gai bat oso garrantzitsua. Eta beste kapa bat eskema honek funtzionatzen duna da, tresnen baitan, herri kooperatibaren beraren baitan. Herri kooperatiba berak, nolaiteko eskema hau ere bete behar duelako. Eta herri kooperatibak barne bildu behar duelako barruan, eta atzo galdera batean botatzen nun, demokrazia ekonomikoko tresna bat bezala ulertzen badegu, herri kooperatiba bat, barne demokrazia ere, analizatu behar dugu nola ze interes dauden, herri kooperatiba horren formulazioan, barruan zer agile eta izaera ezberdineko pertsona eta erakundek parte hartzen duten, eta hoien arteko demokrazia nola antolatzen den. Hoi ez da gauza erresa, baina badaude formulak eta badaude adibideak eta saiakerak eta batzutan ondo funtzionatzen du, bestetan ez hain ondo, baina egin beharreko lan bada. Eta bestea da, non, Euskal Herri osoan egin daitekeen zerbait da, gero ikusiko dugu uste dute, gainera gero esperientziak eta bai mai ingururako eta azokarako pentsatzen egon ginenean, pentsatu genuen guazen erakustea Euskal Herri osoan hau egiten ari dela eta errealitate bat dela. Hau ez da gaurko esperientzien mapa. Hau da, olatukopek azkeneko 4-5 urtetan landu dituen proiektuen mapa. Hor daude, ez nahi sartuko gehiegi, baina guri tokatu zaigu olatukopetik, eta olatukopetik eta olatukopeko kooperatiba ezberdinei tokatu zaigu, Euskal Herriko lurralde guztitik lanean aritzea, eta tokian tokiko baldintzen arabera proiektuak, nolait, tokiko garapena ikuspegi kooperatibo batetik egiteko proiektuak garatzea. Nolait, esaten dioguna ere, ekosistema sozioekonomikoak edo kooperatiboak martxan jartzea oso ikuspegi ezberdinetatik eta baldintza eta aukera ezberdinetatik. Hor dago mapa bat tartean ere, herri kooperatiben tresna agertua eta mapan kokatzen hasi. Baina ulertzeko izan ditugu prozesuak batzutan udal batekin, informazio eta aholkularitzako bulego bat martxan jartzen saiatzea eta bide bat egitea, ergaran, adibidez, izan dugu herri kooperatibak martxan jartzea, ikusiko zute, aginan eta bar, izan dugu ere, tokiko sujetu kooperatibo eraldatzaile bat laguntzeko eskaera Lizarraldean denendakorekin, izan dugu politika publiko bat aplikatzeko eskaera Pirineo, Nafarroako Pirineoan, Nafarroko gobernuak eskatuta, baino Pirineotako eragileen mailak eskatu ziolako Nafarroko gobernuari aizue. Hau abandonatu dago, despoblatzen ari da, etorkizunik ez dauka lurralde honek, zer egin eta han bukatu genuen gero kafean kontatzeko, baino edo Ipar Euskal Herrian momentu honetan elkargoarekin batera egia lanketa bat egiten Ipar Euskal Herriko olatukop sortzeko. Beste izen bat izango du, agian, baina nolait simplifikatzeko Ipar Euskal Herriko olatukop. Han baduelako kooperatiba, badaolako ekonomia sozial eraldatzailea, baina saretu gabe dago. Orduan, eskaera hori ere aurre egiten ari dugu. Horregatik, non hori, guk Euskal Herria hartzen dugu marko bezala, guretzat oso garrantzitsua, baukagu harreman asko beste lurralde batzuekin, Katalunian atzo ikusi zen bezala, baina baukagu erronka bat ere kohesio aldetik eta hemen ikusten ez dute grisagoa den eremua da Euskal Herrian despoblamenduagatik edo tasa sozioekonomiko negatiboengatik arazoak dituzten lurraldeak. Euskal Herria erdia arazo despoblamendu edo sozioekonomikoki zaurgarria den eremua da. Horrek ez du esan nahi, Gipuzkoan, adibidez ni Oarsoaldeakoa naiz, eta Gipuzkoako ekialdea ez denik ere eremu zaurgarri bat, oso eremu zaurgarria delako, desindustrializatua eta bar, baina, hau da,
gaindegiak udalbiltzarekin batera egin zuen zera bat, lanketa baten emaitza, eta ematen digu imagin bat ere, ez, esateko, ostras, zenbat lan daukagun egiteko, ez, eta zenbat jende beharko dugun lurraldetan hori egin beharko duena, ez, hori delako ere gure beste asmoetako bat, ez guk egitea zuzenean, baizik eta orduan, pixka bat genealogia labur bat, ez, herri kooperatiben ideia ere nundi datorren, nik, hau oso ikuspegi partikularra da, osea da, nik egin deten genealogia, inork ez dulako igual sistematikoki landu edo, bada lanketarako eremu bat. Nik lehenengo aldiz herri kooperatiba hitza erabili nun Igeldon. Igeldon nekazal kooperatiba, ez, denda bihurtu zutenean, forma juridikoa nekazal kooperatiba mantenduz, baino denda bat martxan jarriz, han nola herria, ez, Igeldok herria izan nahi duzun, esaten zuten, hau izango da, herriko kooperatiba, herri kooperatiba, ez? Nik hor daukat lehenengo zea, ez? Gero bigarrena, Uztarrotzen Pirineotan, ez? Pirineotan Uztarrotze da mikroherri bat, ez? Baino oso bizia, bere aldetik, eta ez daukate, osea, denda bat behar zuten, baino ibaiaia irudikatzen zuten, denda behar dugu, baino, ez? Gu behar duguna herri kooperatiba dena egiteko hemen, ez? Hemen bizi nahi dugu, eta hola pixka modu oso, ez? Irekian edo horrela planteatzen zuten, eta orduan, hortik, ez, Pirineotan egiten hasi ginen lan horretatik, ez, udalbiltzarekin batera, Auspotu izeneko programa batean, eta egin behar izan genituen bidai guztietan, eta bazkari, eta gauza guztietan, nik uste hasi zen, ez, forma hartzen herri kooperatibaren ideia, ez, ikusten genulako eremu ezberdinetan behar berdina zegoela, ez, komunitate batek behar batzuk zitula, ez, askotan denda eta ostatuaren bueltan, ez, artikulatzen ziena, baino, ikusten genuna, ostras, denda bat martxan jartzen bada, igual gauza gehiago egin daitezke ere, ez, dendarekin batera. Eta hor ja, horrei forma pixka bat eman zion Gorkak, etzin publikatu genuen, gero nik argian artikulo bat, gero hemendik ere Usurbiletik noauan, ez, publikatu zuen, ez, Alaznek zea bat, artikulo bat, ez dut ikusten. Alaznek artikulo bat horri segika, eta pixkat, autobetetzen den profeziaren teknikarekin, ez, bueno, forma ematen jungea. Eta hola da, teknika bada, autoprofezia teknika bada, eta erabiltzen da asko, eta normalean gaizkiak erabiltzen duen teknika bada. Orduan, hortik ez, Leire Gorka eta Irubon artean forma ematen junginen, gero, ez, herri bizigune proiektua landu genuen kofabrikan, Bakaikuko proiektua gero ezagutuko dezutena, igual izan dela, ez, lehenengo hola sistematizatzeko, ez, aukera handi eman diguna, Nafarroan Deierriko ostatua ere, ez, herri kooperatiba da, ez, orain aginean ere lantzen aizaztena ere herri kooperatiba da, eta, ez, publikazio bat egin genuen, gero erakutsiko dizuedana, bueno, ikusteko, ez, egin dugun sistematizazio edo lana. Badaude beste proiektu batzuk ere, agian gure eskema honetatik kanpo ere, baina herri kooperatiba forma hartzen ari dutenak, eta behekin hitz egin da ere, esate duten, hau herri kooperatiba da. Ez, Orexako prozesua, hiru kooperatiba ezberdin, baina hiruen artean herri kooperatiba bat sortzen dute, gaina hegemonikoa, ez, atzo hegemonia hitz egiten zen, Orexakoa baino kooperatibismo hegemonikoa horik ez dago, Goizukop, ez, herri kooperatiba bihurt, ez, gasolindegi bat, Goizuetako gasolindegi kooperatiboa izan zen, lehenengo, gasolindegi bat behar zutelako, beharra gasolindegia zen, baino, gasolindegia ondo doa, eta orain eraki dutena da, zaintzarako zerbitzu batzuk ematea, barrunen salmenta egitea, ez, nolait ematea kooperatiba, gasolindegiari, estatutuak zabaldu dituzte, baino gasolindegiari eman diote forma bat herri kooperatibarena. Edo netzat, ja eskualde mailan, ez, eta beste salto batean, adiez, Biziola bada herri kooperatiba bat, ez? Bere zeakin, baina nolabait ulertzeko, ez? Orduan, zer den herri kooperatiba bat eta, bueno, badago zea bat, ez naiz, hain naiz esplikatzen zer den herri kooperatiba bat, bale? Baina jasota daukagu zer den herri kooperatiba, herri auzo, eskualde, lurralde batek beharrezko dituen edo desira kolektibo bat diren proiektuak sustatu eta zerbitzuak
eskaintzeko herri egitura sozioekonomiko bat da. Bale, hor daukazute. Bale? Ez naiz gehiegi sartuko honetan nahiago betelako erronketara joan. Herri kooperatiba batek izan behar du lehen esan deguna. Aktibatu behar ditu herri bateko eremu ezberdinak. Eremu publikoa, herritarrak izan behar dute, erabiltzaileak, atzo agertzen zen erabiltzaileen eremu horrek izan behar du nolabaiteko pisu handia eta langileek ere, eta lanaren burujabetzaren ikuspegi batetik ere, langileek ere parte hartze espezifiko bat izan behar dute hor, eta hor ikusten dut nik eztabaidarako gaia eta batzutan bai eztabaida politikorako eta batzutan ere agertu daitekelako egoera ez daukagula langilerik gure ideia marabilloso hauetan lana egiteko atzo agertzen zen hori. Agian, hau da bide bat ere, hainbat langile gure lurraldeetan daudenak, lan prekarioetan daudenak ere, kooperatibaren parte egiteko, lanean jartzeko eta lanaren bitartez, bai, komunitatean toki bat egiteko, baina bai lan duinera ere bidea egin alizateko. Eta agian hasieran ez du oso argi zer den herri kooperatiba bat, baina herri kooperatibak eta lanak berak sortu dezake politizaziorako bide hori. Ze normalean horrelako proiektua sustatzen ditugunak politizatutako eta militantziatik gatozen jendea gara. Baina hemen lana ingo duten jende asko agian ez. Baina agian izan daiteke politizaziorako eta lurraldeari atxikitzeko eremu polit bat. Baukazute hau interneten ez dugu ekarri paperean, ez geneukan ez, eskura. Baukazute interneten hor deskribatzen da, egin dugu lan deskriptiboa, zertarako den eta bar. Nik esatea prozesu luzeak direla, orokorrean, ideia agertzen den momentutik gauzatzen den arte prozesu luzeak direla, pauso asko eman bar direla bide horretan, talde eragile bat behar dela, horri garrantzia desente ematen diogu. Lehen aipatu dituten proiektu estrategikoak, zerri erantzungo diogu. Batzutan da estrategia ikuspegi batetik eta kasu gehienetan gertatuko da behar oso identifikagarri batetik. Azkeneko denda itxi dute edo ez dakit, energia komunitate bat sortu behar dugu. Energia komunitate bat bihurtu daiteke herri kooperatiba bat. Askotan daukagu oso ikuspegi redukzionista eta sektoriala. Eta horrelako tresna sortzen ditugunean lurraldean zehar, guazen ematea pixka bat, gaitasun gehiago tresna hauei. Orduan, gero komunitatearen lanketa, komunitatea landu egin behar da. Komunitatea gaur egungo gizarte honetan ez dago normalean bideratua edo prestatua horrelako artikulazio lan luzeak, iraunkorrak egiteko, prestatu egin behar da, formatu egin behar da, eta gero tresna bera sortu behar da. Eta hemen aipatzen duna, bazkietza kanpainarena eta hau ere oso garrantzitsua bai sozializaziorako, baina bai legitimaziorako. Herri kooperatiba batek gero eta bazkide gehiago izan, bakaikuko kasua, bakaiku ere da hegemonia kasu bat. Ia herritar guztiak dira bazkide, gero esplikatuko dute, edo bentsat etxe bakoitzean pertsona bazkide da. Orduan hori garrantzitsua, baina gero hemen ez dena agertzen, eta nik uste ere garrantzitsua dena da, behin sortuta ere, estrategia bat eduki behar dutela, hau da, bide horri bat, behin sortuta, emango diren hurrengo pausoak, garapena, beharrezko bideak lantzeko. Eta hau kontuan izan da, eta erronketako bat bidea bera dela, eta nolabait, prozesu konplexu eta luzeak direla kontuan izatea erronka bat da, horrek eskatzen du ere laguntza, norbaite lagundu beharko du prozesu hau, laguntzeko sujetua izan daiteke udal bat, laguntzeko sujetua izan daiteke tokian dauden kooperatibak, toki batean daudenak, edo komunitatea berak daukan gaitasuna, laguntza beharrezkoa da, bai nolabait prozesua bera denboran garatzeko, eta bai kanpoko aholkularitza bat behar denean juridikoa edo prozesua bera gidatzeko, hori ere bideratu ahal izateko. Eta nork egiten du, hor atzo agertu zen, gero nazute galderetarako, baina nor arduratzen da honetaz, Euskal Herri guztian hau martxan jarri laguntzeaz, eta ez dago
momentu honetan ez dago hori egiteko nolaiteko egiturarik. Eta nik uste beharko litzake. Guk olatukopetik eta ez, olatukopeko kooperatiba batzuk horrelako prozesuak egiten ditugu, baina oso bakarri sentitzen gea. Eta ez, askotan esaten dugu, zergatik aigea gu olako erronka bati erantzuten, eta ez dago inor benetan, beste aldean. Hori gertatu zaigu Pirineoan egon geanean, ez, esaten, guk egin behar dugu hau Pirineoan, guk lagundu behar dugu, ez dago benetan inor, ez, edo zerbait, ez, egitura kooperatibo instituzionala badaude, baina daude beste mundu batean flotatzen. Baina, bueno, hoia geroko ere. Gero, eta bain erronken zerrenda batekin bukatukoet. Nik uste hori, ez, nork egin, ez, prozesu hauek, nola finantziatu prozesu hauek, ez, da erronka oso garrantzitsu bat. Horrekin batera, bai sorrerarako, baino bai gero kontsolidazio eta ez, eta nola baite desarrollo komplexu estrategikoetarako, ez, kudeak eta aurreratuko tresnak ere, ez, kontuan izatea, ez dela bakarrik sortzea, baizik eta gero egitura komplexua kudeatu behar die, eta ez, bai pertsona aldetik, komunitate aldetik, ez, proiektu oso ezberdina garatu behar dituzte agian, eta hori guztia nola kudeatzen da. Hor baukau erronka bat. Kasuak sistematizatzen jarraitzea, zen, bueno, kasuak ari dire lantzen, eta horiek sistematizatzeak nik uste emango digu tresna oso on bat etorkizunean hobeto egiteko prozesu hauek. Zen ari gera, batzoi eskerra, bakaikukoi eskerrak, aginakoi eskerra, esperimentazio eta akzio prozesuetan, eta nik uste prozesu horietatik ikasteak lagunduko digu. Gero, aipatuetena komunitateen aktibazio eta konpromisorako gakoak aurkitzea, ze gako mugitzen dituzte horrelako prozesuak, eta ze gakoen baitan antolatu ditzakegu. Erronka juridikoak atzo agertu zirenak, arazo badaukagu, bat zatiketa administratiboarekin eta beste bat ere ez daukagulako tresna konkretu bat hau egiteko, baina, bueno, da, arazo eta aukera, ezen moldagarritasun horrek ere askotan ematen digu aukera, agian oso prefiguratua ez dauden gauzak ere pentsatzeko. Netzat bat oso garrantzitsua eta da lanaren burujabetza erdigunean jartzea, atzo agertu zen, esan erabiltzaileen komunitateak behar batzuk eta adierazitzak eta hori ere beste erdigunetako bada, baina arrisku handia daukagu, lanaren burujabetza kontuan ez badaukagu, kontsumo kooperatibismoaren parte txarrenak ekartzeko herri kooperatibaren modeloran nun erabiltzailea herritarra den langileen patroia, ulertzeko, errez ulertzeko, hau da, herritarrak behar badute, kontratatzen dute jende bat, eta herritarrek behar duten horretarako lan egiten dute, baina da lan asalariatu klasiko bat, eta gu olatukopen lan asalariatuaren kontra gaude, guk, emantzipaziorako ardaz nagusienatoko bada, lan asalariatuarekin bukatzea, eta horretarako lan burujabea antolatzea, bueno, herri kooperatibetan badaukagu aukera, agian ez automatikoa, baina bertan lan egiten duten pertsonak burujabetu ditzakegu beren lanaren baitan, baina horretarako formazioa behar da, denbora behar da, konpromisoa behar da, atxekabeak izango ditugu, esperientzia txarrak, aserretuko batzukin, beste batzukin, guzti hori. Gero, beste erronka badaukaguna pixkate pertain luzera da, herri kooperatibaren ideia politiko hau, ideia juridiko bihurtu, eta Euskal Herriko lege ezberdinetan sartzea, Euskal Herrian 3 lege ditugu, Frantziako legean badago, estik forman, ikusi beharko litzake, Frantziako estatuan zer aldatzeko gaitasun gutxi daukagu, baina, bueno, ikusi beharko litzake balio duen, moldagarria den, baina Nafarroa eta EAen aukera erreala daukagu hau legera eramateko. Ikusi beharko guz estrategia eraman horretarako. Beste erronka bat, herri kooperatiben ideia oso landa eremua, despopulazio arazoekin lotutako eremua, horrelako eremuetan egin dugu batez ere, edo horko behar urgentetatik edo datorren zerbait da, eta erronketakoa da ikustea hau, auzoetara eta hirietara ere nola eraman daiteken. Gero, analizatzen badezu edo zein hiri edo herri handi, ikusten duzu auzoetan
zerbitzu falta, herrietan dagoen zerbitzu falta berdina dagoela, zerbitzu falta horrek kohesio sozialean kriston eragina daukala, orduan tresna balio ezake auzo baterako, ez? Edo hiri batean sektore konkretu baterako ere, ez? Baina hori lantzeko daukagu. Eta eskala hartzeko, estrategien beharra, ez? Hau oraindik oso esperientzia, txikiak, atomizatuak eta urrunak ditugu, baina hau honek eskala hartzeko nola egin barko genuke, ez? Herri kooperatiba handiak sortu, Euskal Herri mailakoak, ez dakit, galdera da. Herri kooperatiba horien arteko saretze bat, edo bigarren graduko zerbait, ez da, die galderak, eta erronkak, oraindik ez duguna gehiegi zehatu, baino, honek eskatuko dulako ere eskala zabaltze hori. Eta gero, azkeneko bi erronka nagusiak, eta ja, bukatzen da, así que, perfecto. Eta hola botatzen ditut, baino da, bat, herri kooperatibak denontzat izan barutela, bai erabiltzaile bezala, baino bai langile bezala, zenaet, gure gizartean dagoen edozein pertsonak izan behar du, eta herri batean, herri kooperatiba sortzen bat, herri txiki batean, herri horretako pertsona guztiek, eta pertsona guztiek izatetenean ere da, invisiblea dien pertsonek ere, parte hartzeko eskubidea izan behar dute, eta herri kooperatiba berak izan behar du ardura pertsona horiei toki bat egitekoa, bai lanaren bitartez edo bai erabilpenaren bitartez. Energia komunitateetan hitz egiten da, energiara irisgarritasunaz eta hori, baino denda batean ere, edo estatu batean. Eta gure lurraldean gertatzen den kuestio garrantzitsu bat, eta da, utzi gelitzen ari diren lan eta eremu guzti horietan, pertsona migratuak ari dira lanean, eta ez ditugu rekonozitzen herri kooperatiba hauek edo herrigintzan sortzen dien proiektuen sujetu gisa. Eta gutxiago langile burujabe gisa, orduan horri eman behar diogu espazio handi bat. Eta bestea da, erreleboaren krisia, atzo nik nire galdera batean eta aipatu nuen, baina nahi kezka handiena sortzen ditena eta antxietate puntu bat ere sortzen ditena ikusten detelako errelebo krisi izugarria datorrela Euskal Herrira, abestruzarena egiten ari garela, egunero ikuste ditugu prentsa lokalean, itxi dute ez dagize taberna edo itxi dute ez dagize denda, eta hau zepena. Eta hori dira gure bizitzaren ardatza dien elementuak, eta galtzen ari gara, eta ez garari ezer egiten horiek mantentzeko. Toki batzetan oso nabarmena, azken denda. Baina nik San Marko pila erosten nuen pasteldegia itxi zuten lehen urtean, proiektu bideragarri bat, bideragarria ekonomikoki, inkluso bizitza proiektu bat eraikitzeko eremuat, eta itxi egin zen. Zer daukagu horren atzean? Daukagu jabetza, jabetza pribatua, eta oso zaila dela, daukagu lan desiragarria zer den gaur egun, era deskokatua. Lan desiragarria da, bat ere betetzen ez nauen lan seguru bat. Hori da lan desiragarria momentu honetan. Ez zure komunitatearentzat edo lurraldearentzat egiten dezun lan bat, izan polita edo izan batzutan astuna, eta lan horien banaketaz eta ere hitz egin barko hitzake, baino herri kooperatibak izan dezaketen azken funtzioa, edo funtzio oso garrantzitsua da, erreleborako prebentzio tresna bat izatea. Eta herri batean errelebo bat egongo da ez dena beteko, herri kooperatibak hartzea negozio hori eta mantentzea, jendea kontratatuz negozio hori mantentzeko, eta gero ikusiko dugu, hori herri kooperatibaren barru gelditzen den, edo denborarekin hori ematen zaion beste forma juridiko bat, bere bideragarritasuna eta jarraikortasuna izan dezan, baina uste dela izan dezaken funtzio estrategiko garrantzitsuenetako bat, eta horrekin bukatzen dut, erronkak mahai gainean jarrita eta galderei erantzuteko prest.